Etengabeko ikaskuntzako ikuspuntutik helburu garbi bat daukagu, ez? Euskal gizarteak lortu behar dugu ezagutza gizartea edo bihurtzea. Zuzenduta dago populazio helduari orokorrean. Antolakuntzan bereiztu ditugu bi kolektibo ezberdin, 25, 55 eta 55-etik gora. Pertsona heldua kompetentzia digitala ez daukana. Bueno, behin erabili gabe neon da, ez du egin behar dana erabili, pazientzia pixkat hartu, porque xagu garratoia zer da, alde egiten du zaitun. Nik egin nahi dutena da, korreoa eta ez dakit nola erabiltzean, orduan pixkat zatu nahi dut, ikasi nahi dut. Ez da irtengo hemendik esperto informatiko bat izanik, baina bai nola baiteko piztu zein aukerak ematen dizkion teknologia hauek bere lanpostutan, baina gehiago bere bizitza personalean ere. Interneta gero eta interesgarrigoa da, eta informazio guztia gaur egun hortxe dago, orduan bai, oso interesgarria. Bueno, hemendikan aurre gauza ikasten baldin bade, gauza askotako. Bueno, gustoko gauzak ikusteko, bilatzeko. Helburu dan ez pixkat gaitasun digitalan pixkat sakontzea, eta ordu gutxi denez eta bere perfil teknikoa hasiera baten nahiko txikie danez, ezin dugu ez dara lau ordutan kompetentzi gehiagik landu. Orduan izangoa nahiko gai arruntak, izango bizi normalen erraminta errex batzukin lan iteko aukera ematean, adibidez e-maila, e-mailakin da jokatuko guela, emendikateko denak e-mail kontu bat sortuta, aukera izango be, eta gero interneten oinarrizko horri batzutan da sartuko eta gero helburu da baita ere dena ematea USB memoria bat, eta bertan sartu die batzuk, aplikazio batzuk, portablek, eta opari txiki baten jungo hemendiken, etxeen baita ere praktikatzen juteko. Zailagoa da, zerotik irakastea, gehiago dakiten jendei erakustea baino. Denbora gehiago behar da, teklaua ezakin daun letra bat, orduan polikigo jun behar da, eta baino, ondo. Orduan, helburua da persona heldua bai, baina abiatu gara ikastetxeen gandik. Eta orduan bilatu dugu gure ikastetxe, hezkuntza sistemaren ikastetxeen bezeroak direnak. Bere familikoak daudelako gurekin konfidantza horretan ikasten al, eta ezitzen al. Honetaz deitu zigutenen, pentsatu genuen zala, beste atal bat, ez betetzea. Hombre, gure bezeroan hor dira, bezero batzuk badira gure ikasleak, badira gure ikasleen gurasoak, baina, karo, bezeroak horiek beste erabatetara zan, ez? Erakartzea ikastetxea, beraiek ere formakuntza bat jasotzeko. Eta guretzat gauza berri bat neurri hortan, ez? Guraso egin lan egin dugu, baina beti guraso bezala, eta ez ikasleak bezala, ez? Da, neurri baten, gurasoak ikasleak bihurtzea, eta gainaz, informazio hortan sartzeko aukera ematea pertsona hauei, nahiko garrantzitsua iruditzen zaigu, zati noski internet baten sartzea eta edozein momentuan edozein informazio jasotzeko besterik ez bada ere, izugarrizko potentzialidadea da, eta irikitzea hortik aurrea zenbait atal berrietara pertsona guzti haue neurri baten sekulan sartu ez direnak, ez? Edozein gauza egiteko berez hemen laguntza behar dutena. Hombre, beti dago, ez da, zerbait ikasteko, eta, korrea sortu, bizkate, gauza desberdinak, ez? Momentu zaila da, tikitea bi aldizin behar danen, da moitu egiten da, borratu egiten da, ez dena asmatzea, baina, usten dut hori nahiko kontrolatu dugu. Erabilierakin, pentsatzen dute bestek bezala ikasiko deula. Uste dut jendek bastante ikasiko zola, bintzat interneten bilatzen, eta hori danat, eta ondo. Horrengo egunen inbarduna da, pixkatia korreokin hasi, eta geroz eta gehiago interneten gauza gehiago erakutsi, eta ikusiko dugu, Beti ikasten da zerbait, baina gaurkoa oso oinarrizkoa zen. Hasiera besterik ez da. Hemendik aurrera, gauza asko ikas dezakete, halako beste ekimen batzutan, eta gizartean egun dauzkagun beste baliabidetan, ez?